Gu entera ginean gu esaten, Saturranen zelanik, ekarritxuela presak. Eta ekarritxuela eta rojo separatistas dilako ekarrizitxuezela. Eta gozita zela. Eta hane herrixak, burutik bat abestia esan da aldabenak laguntzeko. Eta guk eskendu isetako ezautzen, baina isetako eskendu zen ezautzen, engendun erozeinei, nik enek izan zeini pasakortzan, baina pasa. Mantxe hortxe eskinan hori. Darek izan peligrosa zinela. Peligrosa. Komunistak gara, ez da ez ez. Komunistia behitzaten zozela. Kriminalak ero, ez da ez ez. Nizentiko moneko arpeseko kotxabak antxe hori. Guk eskolatikan artetzen gendunian, arratzaldian beti ikusten gendun karro beltz bat, zatorrela kurutze beltz batekin, eta astuakin. Da esaten gendun, ze pasatzen da, Saturrandikan emakume bat hila. Eta hurrengo gunean erarten ikastolatik, eta berriz karrua, eta gaur ere behila beste bat, eta hurrengo txikixauak kajak eta umiak, eta gure itxak. Jo, dano kutsara bat gitxio jandabarare, preparatuko zehoz, eta arrainek harrikeu itxasotik eta eraman gore, eta eskolaik ez gendukan egun arratzaldetan etortzen ditzen. Bai, eta gero igandetan. Bizitxi einaz, eta gu zela gaztia ginen, lagatzen zigun hor pasillo hortan pasatzen. Orduan aprobetsatzen gendu zen, bere familikuak eta kartatxo batzuk onota bisaltzen zigunean. Inok ez nahi, rapatzekan eskutuko gauzak. Eta lapikuan lenteja tartien sartu poto txiki batzuk, kristalesko pastillan potuak, eta entxe notak sartu teure jakinera etxeko.